Mundura begira jarraitu behar dugu, izan ere asteburuan elkartasun eguna egin dute Arrasaten, bertako harreman gobernuzkanpoko erakundeak antolatuta, euren naiz beste hainbat erakunderen lana ikustarazteko topagune izan da, Arrasateko Biteri Plaza eta esan beharrik ez dago halako erakundeek mundura begira, munduko herritarrei begirako lana egiten dutela. Egunak emandakoaz gehiago jakiteko, gurekin dugu Idoia Aranberri lankidea. Arratsaldeon, Idoia. Arratsaldeon, Goia. Tira, elkartasun egunaren 25. edizioa izan da urtengoa, zapatuan egin zuten Arrasaten, eta ohikoa izaten den moduan gobernuzkanpoko erakundeek presentzia nabarmena izan zuten festa egun horretan, ezta? Halaxe da, Goiat, eta harreman erakundeaz gain, besteak beste, beste hainbat gobernuzkanpoko erakundek jarri zituzten euren postuak, esan dezun bezala, Biteri Plazan, eta horiek izan ziren, zehar errefuxiatuak, Hotz Oñati, Músicos Sin Fronteras, edo eta Amnistia Internacional bezalakoak, eta euren helburua zein izan zen, eurek egiten duten lana herritarrei erakustea, eta baita euren proiektuentzako dirua biltzea ere. Denak, erakunde horiek guztiak, 3. munduko herrialdei laguntzen dihardutenak izan ziren. Tira, festa izan zen zapatuan, egun osoko festa, baina nabarmendu behar dena da elkartasun egunak 25 urte betetzen dituela. Halaxe da, ez da, trikitilariak, klarinete jotzaileak, kontzertuak, egun osoko egitaroa antolatu zuten eta deneterik izan zen egun horretan. Egia da, harremanek ez da, 30 urte baino gehiago dituela, baina elkartasun egun honek 25 urte bete zituen, edo behintzat 25. aldia izan zen zapatuan egin zutena, eta nola ez, egun horretatik zerbait nabarmendu behar bada, hori tombola da. Tombola horretan, Ibaiarteko dendekin egiten dute elkarlanean, eta bertan dendek doaintzan ematen dizkiete harremani euren dendetako hainbat produktu. Modu horretan, herritarrek 100 produktu eskuratzeko aukera dute eta harremanek diru bilketa bat egiten du bere proiektuetara bideratzeko. Harremanetik eskertuta agertu dira ez da Ibaiarterekin eta Tere Arejola Leibak gogoan digu tombola horren hastapenak nolakoak izan ziren. Ibaiartek urtero antolatzea hauen Gabon inguruen, Ibaiarteko denda guztiekin saski aparteko batzaik 800.000 euro pesetakue. 800.000 pesetakue. Eta orduen, klaro, zate hau inda honekin zerren bioguk. Azizin, bultak emuten, buru jatien, guri emutien. Eta guk ingauen, eta gu zerren bio horrekin. Gu zerren bio horrekin, zerren bio. Eta bueltaka zate gaun, ze ostras, horrekin tombola montau bio. Eta tendunaz, azken baten dan emute euskue, eta hori zen tombolien hasi erie. Horra zen, ez dauko beste irakurketarik. Eta gero tombolatik ona? Tomboli hau zen, tomboli antolatu, karpak esatuko naiz gogoratzen hasierako. Ni gogoratzen zerbaz hasieran saldu gituen euroetan, euroetan saldu gituen. Euroetan, hasiera lego urtuen 2 euroko horretan gauen, gero jetxe gaun batera. Baina lego urteko ziat, esate gaun, klaro, horrelako saski potente batek, enbijako nada etekin atara, ez? Eta orduen horre lienean, zaiak eran aurre saltzen zeo boletuok eta lortu gauen. Da hortik hasi ginen, da gero, jarraian gero jain dugu, normalizatzen, Ibaiartek akordia hoien, guri emutie, gure hauienak, inor behartute ez, emutie guri eurei onduen ereste jakona. Eta gu guzti hori pilatu, eta hau antolatzen dugu. Bestako beste irakurketarik. Tira, Idoia, Tere Arejola Leibak kontatu digu ez da nola heldu ziren tombola hori martxan jartzera, baina bertan batutako dirua nora bideratzen da. Harremanek 2 lan ildo nagusi ditu, batetik mundukidek batik bat Mozambiken dituen garapen proiektuetan laguntzen du, eta bestetik ez da, Indian Ankur umezurtegian egiten dute lan. Beraz, tombolan jasotako diru hori Indiara bideratzen dute osorik, eta normalean 3.000 euro baino gehiago izaten dira, eta aurten ere baieztatu digute kopuru hori pasatu dutela. Jasotzen dugun guztia, doia Indiako Ankur proiektura da, Ankur da harrera etxe bat, Bombaieko neskatila, geixena neskatila die, kaletik jasotzen dien neskatilari emuteko bizitza duin bat eta hezkuntzan laguntzeko.
Orduen, gure helburu nagusia izaten da, jentiek tombolan parte hartzia, ez? Eta jenti badaki, naiz eta saririk ez jaso, sari pilo badaukogu, baina, danak ez dauki saririk, jasotako guztia indiara doiela. Orduen hori da azkenien helburua, eta bada apurtxo bat sensibilizazio lana, eta, apur bat gure urte osoko lana kalera ataratzea. Tira, hortxe ez da, harremanen lana ezagutzeko modua, baina hainbat gobernuz kanpoko erakundek parte hartu dute, eta horietako bat izan da AMS. Halaxe da, eta AMS-ren helburu nagusia da, ez da, mundu solidarioa izatea, eta une honetan Garagunerekin martxan jarri du proiektu bat, eta horrela, lehenengo aldiz, Nikaraguako Diriamairitik etorritakoek eta Garaguneko pertsonek euren esperientziak elkarbanatzeko aukera izan dute aste honetan. Gainera, egun hauetan ere, Nikaraguatik etorritakoak hemen inguruan ibiliko dira eta jarraitzeko aukera izango dute euren esperientziak partekatzen. Lehenengo aldiz, 25 urte honetan, elkartruke programa bat antolatu dugu, eta etorri dira Nikaraguatik 4 gazte, eta hori, hemengo Garaguneko gazteekin eta elkartruke bat izateko. Zer nolako esperientzia dabil izaten? Oso, oraindik hasten ari gara, astelehenean etorri baitziren, baina orain arte oso politxa, egin ditugun topaketak oso politak izan dire. Atzo besteak beste arrasiteko udalarekin egon ginen, hemen kulturraten, eta gauza hunkigarri bat izan zen oso momentu politxak izaten ari dira. AMS-eko ordezkaria hizketan eta solidaritate festa honetan bestezte elkarte erakunderen lana ezagutzeko aukera izan da. Besteak beste, Debagoienean zentratuko gara, ez da, eta esaterako, une honetan, Debagoienean hotz oinati dabil, Aita Mari ontzirako, kitak prestatzeko eta erosteko lanean, eta bestalde, zehar errefuxiatuak ere oinatin kokatzen dira, eta euren helburua da, errefuxiatuak gizartean integratzea, eta horretarako ere, zapatuan bertan, arrasaten izan ziren, oinatin dauden zenbait errefuxiatu. Gerretatik eta danetari daku, bai orientazio sexualagatik, baita euren herrialdetatik iezin bidauenak, zatzen ni ezila euren herrialdetatik, orientazio sexuala edo bestelako jarraipen violento badakoin pertsonak. Pozik danei harrera baten muten, berba iteko goguekin, eurak bakoi gogua jendiakin berba iteko eta euren historia kontaiteko, así que oso pozik gauz. Oparoa izan da ez da, 25. urteurrena hainbat eta hainbat talderen lana ezagutzeko aukera eman du, entzun ditugu bertaratutakoen hainbat testigantza, baina herritarren laguntza beharrezkoa da. Halaxe da, eta horri buruz ere galdetu genien, ez da, zenbait erakundeetako ordezkariai, eta esaten zuten, ez da, herritarrek oraindik laguntzen jarraitzen dutela, baina agian gizartea pixka bat individualistagoa bihurtzen ari dela. Guretako importantia da, jentiek ez dakitzu galdetzia eta, apurtxo bat interesa mostratzia. Orduan, animetan dugu jentia galdetzeko eta hori dana. Baina orokorrian jentiak erantzuten da, por ejemplo, jente asko gogoratzen da gurekin, por ejemplo, naturreskolakuak, ina behin nolako ekintza bat, jaso eben dirua, erabaki eben guretzako izatia, 300 euro. Ikastolakuak, iten dago ez dakitzekintza, eta hau gotzekoen dako, ulmakuak, Gabonetako sarixak, jasoten dago edanak eta guretako. Oseak, bai, nik uste dut herri mailan, badakola. Hombre, gaur egun nire ustez, oso iritsi pertsonala da, baina gizartea gero eta individualistagoa da, Orduan norberak bere arazoi begiratzen diogu eta gauza orokorragoei gutxiago. Jarrai bezatela elkartasun egunak, jarrai bezatela gobernuz kanpoko erakundek lanean eta jarrai bezala herritarren eskuzabaltasunak. Idoia Aranbarri, eskerrik asko eta beste batera arte. Zuri Goiat.